Inhumana da gaixotasun larria dukaten presoak kartzelatan edukitzea. Gizalegaren kontrakoa da, nazioarteko legediaren kontrakoa, eta bere burua demokratikotzat daukan estatu batek ezin du hori egin. Behin kontazten, Ibonei semi behan gaini jarriak onela losan, etxingak onela eta ez banela nahi altza handik, ez, umik askotan etxen dabe hori. Eta berak zati eta biharrenien, berrizetien biharrenien umiai, bera beharri izanela, etzen izanela umin ondun eta zeruei behire onzenela bisak antxe losan. Bueno, atzanin arekin muik matxasun ba, bizka pirban, nahi ban, bueno, debil sentiute zan ez da, eta nahi ban urre sentiuti atxe. Orduan, Ibonepe, pentsaren dut matxasun bizka birda bela, ge urre sentiuti eta, bueno, nik familixako baban euke kartzelan, neu behunengo nitzake, berta. Neu behungo nitzake, matxe doten horren bile. Neure zemin bile, neu behungo nitzake. Ni ere joango nintzateke Ibon eta Manuren bila. Gaixo dauden preso guztien bila. Neu ere joango nintzateke Ibon Iparraren bila. Neu be joango nintzake nire lehengo zuen bila. Ni ere joango nintzateke Manuren bila. Ni ere joango nintzateke nire alaben bila. Ni ere joango nintzateke Ibonen bila. Ni ere joango nintzateke preso gaixo guztien bila. Neu be Ibon Iparran bile jungo nitzake, eta Ibon Iparra morun da zen guztin bile. Euran legi betetiak arrela, eta bengantzaik ez. Una madre va a cualquier sitio, ¿sabes? Bueno, yo donde haya que ir. Nunca se me han dicho aquí o allá, donde sea. Yo voy a cualquier lado. No me importa. Yo lo que quiero es que él esté bien.